guztiz inprentzan harrapatu nahi zuen. Ez nekien ezer. Eta zero alde horretatik primeran egin duzue eta egin diatzen da ikaragarri izan da. Ez daukat beste munduko gauzarik egin dudan sentsazioari, inundik inora ere, baina jauzaten dudan rekonozimendua benetan izaten dutzuet, izango dela nire kurrikularen barruan lehenengo lerroa. Hori izango da nire ibilbide profesionalean lehenengo edo gailurreko balorazioa. Alegindu izan naiz, batez be, umeenganako medikuntza errespetagarri bat egiten. Besterik ezer ez. Da hortik aurrera, asko ikasi dut zuekin. Ze hasierak akaso etxeren izango oso errazak, neurri handi baten nire esperientzi faltagatik, baina hortik aurrera tandenak zuekin lan egiteko aukera bikainak izan dira. Eta horrek pozten hau ikaragarri.